Kaixo, txorin eta rok, eguerdion, Zigor Iturrieta, alegia. Eskerrik asko, alegia, Biteli. Bentxe martitzen honetan, bierresta oso goxokin etortzen gara. Nik nire partez, ekarriot, ustakitago izango zelan, pasta betea, lasaina, olako bixen arteko ustartze da, zera? Pasta bat benetan berezia. Bai, nik enuen ezautzen, rotolo pasta inbar dugu. Bai. Enuen ezautzen da, gero esan sartu nintzen hor sarea, desaten, zer da, biltxaria bostuta holan. Bueno, bai, berezia, baina, beretan geratu gurekin, eta ezautu zazu, hori da, merezi da. Bizia da, bai. Merezi da, gainera da, pasta bat holan, osagai guztixezoran beteta, gero laban, tomatekin, gaztakin. Dauka... Eta gailu berezirik ez du behar egiteko, hori garrantzitsua da, arrabola edo botila bat. Zuk? Bai, nik pasta kontua gero Italiara joan garen honetan, gnocchiak ingo ditut, eta hauek jango ditut udareakin da gazta urdinarekin. Atzoko nire udariekin, horregatik eskatu ez da son? Bai, biztatzuk garritxu, zepate erore izan da golpearekin itxusi gatu zan, baina, bai, ekarri ditu da, espada. Udariak badauzkagu. Nire errezta holan joango da. Irina, semolina eta gatza nahasiko, arrautza gehitxu eta hori alanduko. 30 minutu oskaiuan gordeko. Bitxartian berakatza erregoziko piperminakin eta gorritzen danean tomatea botako eta 15 minutu zuestituko albakekin batera. Gero ziazerbak erregozi albakakin eta perrexiakin, ardot txurisa gehitu hobeto murrizteko, ondo iragazi eta gorde ingo. Gero rikotakin, arrautzakin eta parma goztakin nahaziko. Bexamel bat ingo gurina, irina eta esniakin, intxaur muskatua gehitu, eta zutik kanpo dagoenean arrauntze goringoa eta parmako gazta. Eta azkenik izango da pasta luzatzea, xafla luzea hundi baldortu arte, egostia, gazta eta ziazeroa betegarrixa gainetik jartzia, gainean urdai azpikoa eta gazta, pasta hori biribildu ingo eta 3-4 zentimetroko zatitan moztuko. Labeko erretilu batean pasta zatixak jarri, tomate eta bexamelakin estali, parmako gazta birrindu eta 10 minutuan erreko 180 graduan. Beraz, pausuak. Lana badau, ez? Lana badau aurretik orduan, lehenbailen azten gara hobe. Eta, hasiko gara lehengo, pasta iken, ze horrek, 30 minutu gero bie ditu, oskaiuan, edo, apurtxo bat, orea pausatzen. Horretarako, 150 gramo, irin. 150 gramo, semola. Edo bestela, 300 irin, ez da pasatzen honek, korputz geixabe emangotza. Eta gero, irinan neurrixak normalen izaten die, 100 gramoko arrautza, tailakoa. Bai, hori garrantzitsua. Tamainukoa. Berez, holaxe, gatzaputxo bat, eta hori alantzia. Eta hori, azken aldixan bagabiz hemen pasta lanetan, Bai, pasta erakutsi dizu, nola arrabolarekin egiten errezadan, eta egizan, egunerokotasunean etxean egiteko ez da gehiagik kostatzen, eta hor badago esaten duten, aurre egin alduten moduko zerbait errezeta bat, gure lantaldeko batek egin zuen, eta, berak egin bat du, jakindan nordan, edo nokein alduen, etxean egiteko errezadala, nahi dut esan, ez dala errezeta oso zaila, batere zaila ez dira, eta holan, emaitza ez da izango argi dago, pasta freskoa saltzen dutena moduko emaitza ez dala izango, ero agian hobea, hori da, ordan, eta batez ere beti esaten duguna, norberak egin du. Eta norberak egin du, eta gainera etxean semeala badauzkazu, eta zukaldean sartzen badituzu, eta bada errezeta bat, bereik jolasteko, erreza egiten dana, eta gaina gustatuko zaiena. Hori ere askotan esaten da, umeekin, barazkiak eta jateko, sartu itxazu zukaldean, da bereiek kozinatzeko, eta orduan jako dituzte hobeto. Froga hori indu, eta egia da, beraie prestatzen badute, ez da zerbait esatearen olan, brokoli etartze zai burura, bai, egiten dute, eta jaten dute, ze bereekin badute, baina beti esaten maizu, pasta ingo du, eta gero jan ingo du, eta... Brokolian pasta? Baita. Tolan bixak alditxo zuzartu? Nik esaten, engen duen brokoliarekin, eta izan ziren olako pasteltxo batzuk engen dituen brokoliarekin, egiara, 3 giharra eta gazta desente zaukatela eta hori, baina, eta oso goxua zeuden, eta hasieran umeekin ingen duen hori, umeak etorri zien txorienera, eta hasieran, eta gero, egon ziren jaten, bai, eta atzo ezautu nuen, bitu, ekin talde, Markel ekin jolasten daue futbolien, Markel ia nire altura dauka, aita olakoa, eta ama olakoa. Zemat urtekin? Behatzi. Ostras. Bai, eskaita eta amekustekoa. Claro, gertatzen da, eta futbolea jolasten dute, 9 urtekoa dira taldeko guztiak, eta ikusten dituzu adin horietan daude batzu direla.
Baina, horrelakoak, esageratu gabe, horrelakoak, eta gero ikusten duzu marken. Eta, karo, gurasoak esate dute, eta hori, zazpia? Zazpiak ze adin dauka, eta, zazpiaren amata eta hori edia. Hor ulertu esu gauzak. Jazta. Eta gara, adin horietan, aldeak izugarria direla. Bueno, Markelek, esaten diozu aukeran, Markelek esaten diozu brokoli ero pizza. Brokoli eskatzen dizu. Bai, Bai. Hola nasi da inbeste. Ez dakit horra, hori izango da gia. Igual ez da gurasoen nazio. Nik jaten nabelen, bueno, ez nintzen egin jatu nona. Baina, bueno, aikia eta ama ikusita, Markelen berdina da nire aikia eta ni ama ikusita, bueno, ez dut. Eta hoi txiki hori da, hoi di gurasoa. Vale. Dana ulertzen da. Bai. Bueno, rotolo pasta dator Italiako horriparralean dagoen Emilia Romagna eskualdetik, eta hango jatorria duen pasta bete bada, eta Italian hainbat, ezagunena dira, ez? Kaneloniak, kaneloia badia, azkenean beteak. Egia da, ezberdina dira. Ravioliak dira famatuak, lehen pasta betean idatziak gero horre 14. mendekoa dira, eta orduan raviolien antzeko zerbait izango zen. Eta, uste da horre Italiara pasta betearen kontu hau, arabiarrek ekarri zituztela, kontutan izan da Sizilian eta horre Italiako hegoaldean arabiarrek egon zirela, horre erdiaroan, eta zeuzkatela garai horretako errezeta batzuk non holako pasta betegarriekin ero zeuden, ez? Orduan hortik datorrela kultura. Ordutik, eskualdearen arabera betegarri batzuk ero bestak erabile dira, orduan behiak ero asko dauden tokian, gazta betegarriak eta holakoak izan dira, badaude beste betegarri batzuk agian, gaur egun erabiliko duna moduen, ez? Barazkietatik ero botako duna, gaurkoa mixa izango da, baina, belarru zaintzuak erabili izan dira, garai batean bazan nobleziaren ero jaki bat, hau pasta betea jatea, baina, 19. mendetik aurrera, makinak atera zirenetik pasta betea egiteko, erresago egiteko, eta makinak esatean ez dute makinak egiten, baizik eta, askartu egiten dute dena, nik uste zabaldu eta mundu guztien eskura geratu ziela pasta beteak, eta gaur egun bazinek ez ditu jan pasta beteak. Ravioli eran, lasaña eran, kaneloi eran, eta egisa da rotoloera, ez dala hain ezaguna, baina hortxe dagoela, eta gaur emangotzau protagonismoa, hemen txorienen. Pasta eina, hemen txe bilduta, eta honek bide dago, purtsa bat gorputza hartzia eta temperatura, orduan, oskaiura. Neguan gauzenez, hemen jarrikotza eta taldiak atarako ez da horra lehiora. Kanpora, eta hor hartuko dago bide dauen temperatura. Bitxartian joango gara, zera bigarren gauza holan geixen tara dauko dauen, tomate saltza bat eitzen. Dauko hemen berakatza, aitortu biotzut, Sigor, pikante puntu bat aukiko dagoena. Arrabiata izango da, pixkat arrabiata. Ez da arrabiata, baina, Goratu diezu, arrabiata era pasta. Arrabiata da, bertan rabiata da, aserre egotia bezala, da orduan pasta oso pikantia ean, berakatza eta tomate pikantia daukana, arrabiata pasta da. Hori da, asarreatako dezate, hau janda gero, komunea juten zaten, bakoitzean, horra atzekaldean izango zuen, askureagatik. Hau da, arrabiata saltzak igual, berakatz gehixau dauka, honek bakarrik bi atal, honek aukiko zen 800 gramoko arrabiata batek, 700 gramoko igual aukiko zitxun 4 berakatzatal edo, da bastante potentia. Eta pipermina. Eta ontxe sartuko zau. Tomate birrindua, apurtxe bat gorrituta dauenean, eta albaka. Albaka kasu honetan erabiliko dugu, ziazerba betegarri egiteko, eta bestalde bai erabiliko, tomatian zako. Genean, Italian albaka badau, nik uda honetan landatunan hortuan, tomatin artian da esan zuztirako, ona sala ukitzea eta holan, onaino, gerriraino naukan itxa albakak, beraz, aurten dana ibotatzen, nire kontxerbak, tomatiak, udanak danak albakakin, zezke bestela, enak izenun jarri, oparitxu egin jo, doain eskazkenean. Olio, hain aldozu hartuta olioa sartu. Ja, baina, hainbeste irauteko, espentzau. espentzau. Eta saltzea, ez duzu pentsatu inoiz, saltzea, saldu. Postutxo bat, nahi dut esan, ez getxon kalean jartzen zara, eta ez albaka. Gure lagun bat, aman komunian, Marta. Bai. Eta Martak esaten dau zeanurin, berak daukan, hortu bat, alorak eta pila bat, eta berak esaten dau, igual zeanuriko pestoa salduko. Hain beste deko, ala?
Bauka, aukitzen da. Bueno, pestoa botean saltzen dute, Patri. Eta 2 euro eta pikuan saltzen dute. Dakit, esan diatelako. Behintzat, 10 euro irabaziko itxugu bela. Hori da. Hori, Japonian egon nintzenean uda honetan, zauzen, holan, etzien, pixuak eta zien baserrexak. Portaletan, basauen holan aldamenean bankotxu bat, eta hor, igual, piperrak eta poltzatxotan, da gero itxulapiko bat, zuk sartzeko. Eta ez zauen inobe. Hori aipat izan dugu. Europan eta ohitura honik ezautu dut, Alemanietik, Suizatik eta hor Alpeetan da joan, eta hango baserri baten aurrean, kanpokaldian, ero baserrira doan bidean, mai batean, baserriko produktuak, barazkiak eta danetik, eta prezioa, eta ero itxulapiko bat. Eta bakoitzak, jentea juten zen, pasatzen zen bertatik, hartzen zuen hartu behar zuena, eta ero, berak egite zuen kalkulua, hartu ditut 2 kilo, gutxo ez da izen bat patata, tomate batzuk, letxuga pare bat, eta ez da izer, 15 euro. Hartu, itxulapikoan sartu, eta 15 euro. Hagu pentsatu, burura hori etorri zitzaigun, jartzen duzu hauan, eta ez daukazu urrengo unean. Ez barazkiak, ez itxulapikoa, ez tamaia. Ez maia, ez. Dana, desartzen. Dana barrura. Ebentxe zigor utzi duzut, tomate saltza zuraldamenean oran, salto itxen badu basuri emoteko. Nik ez duk eta bezak. Tapatxo bat jarri dutzat. Holan ez. Horretako. Zain hartuko dugu. Eta ebentxe ingou, betegarria. Pasta honek betegarri desberdina ditu. Alde batetik urdaiazpiko egozia eta gazta, hori ez duko zineu bien, baina gero aukiko dau rikota, ziazerba, holan belar, usaintxu, saltza bat edo betegarri bat. Horretak gero bera usaintxuak erabilikotenak txorienen beti izaten dugun perrexila, albaka ostoak eta ziazerbak. Orduan murriztuko ditugu hemen, holako pelotatxo bat geratu arte. Bakigu beti ize pasatzen dan. Eta holaxe, Oso ondo. Horrekin ingau. Bueno, gazta aipatu duzun hortan, abarti gazta ikusten dut hor, eta abarti gazta, lehenengo izena, baserri baten izena dator. Bai? Bai, hau 19. mendean, Danimarkan Ann Nielsen, emakumeak, asmatutako gazta bada, eta froga ezberdinak egin da, hau Europako guztian zehar bidaiatu zuen, eta, hartu zituen ideiak, ez? Beraz esaten dute Alemaniako Tilsit gaztarentik hortik hor oinarritua daola, eta Tilsit gazta era berean dago Gouda gaztan oinarritua. Orduan, hortik tiraka Goudatik Tilsit sortu zuten, eta Tilsita dator Goudatik, ez? Orduan, Danimarkan egiten den gazta bada, famatua, sandwichen erabili nuen nik hemen matzekin eta betetako sandwiche bete hori egiteko erabilik duen txorienen, eta oso ikoa da ondo urtzen den gazta bada. Arate gixetan eta aukitzen da dena hor barra karratua handi baten da, hori normalian abartia izaten da. Hor da, Euskalo, bai. Edo San Jakobotan eta sartzen dana, eta holakotan abartia izan hori da. Hori da, ze gaur egon egia da, berez, hor urtero, hor Danimarkan, hortik 17 milioi kilo abartik gazta... Zenbat? 17 milioi. Bai, ekoizten dituzte. Hortik bi eren Europara saltzen dira, eta gero hori autentikoa, originala bertakoa. Baina gero hemen ikusten dugu, marka ezberdinek, baita guk hemen Euskal Herrien daukagun supermerkatuaren marka horrek ere, egiten dute beraien, Gouda, abarti denen bersioa, gazta bien, formulazioak, gutxi gara sekretuak ez dakit zenbateraino sekretuak diren, bakoitza bere ikutu emango dio eta hori, baina oinarriak antzekoak izango dira, erabiltzen dituzten behiak eta hori, eta gero prozesua ekoiztekoa, hori ontzen behar diren denborak eta hori dana, antzekoak ingo dituzte, eta presioetan egia da, nabaritzen dala, dena bezala. Ez da berdina gazta urdin bat, ero Roquefort benetakoa. Gazta, gazta. Gazta ardoa. Ardaua. Gaztakin buruan, eta ardaua, murrizten laguntzeko, ziazerbak, gatza, eta ontxe bai, albak asatitxuak, eta perrexila botako zau. Nik gaztakin lehengogunean inaben olako showkukin bat, eta itxun julenen lanak, hau da, nire gidoitxo bat bai olan, landu nagoen. Idatzita ikasteko edo aputxo bat jakiteko, enundik nora ingonaben berba. Eta datu bat aukitzunan gaztan inguruan, eta gaztan industria dala aberatxaua, zuk hartzen badituzu, kafian industria, tearen industria, eta ez dakiz zedari industria, txikixabak gaztan industria baino. Gaztan industria zara,
biteli. Salako erraldoi bat merkatu munduan. Kafea ipatuz. Kafea, bueno, guk hemen bauko ohitura, baina beste lurralde pila batetan, ez dakit, infusioai gehiago egiten dituzte. Kafea eta tea, ere? Bai, kafea eta tea, baina gazta, bera zenbat gazta. Pillu, gure hartuta muga pasatzen du badugu, ez? Eta Frantziara goaz. Frantzian dauzkate urteko egun bakaitzeko izendapen bat daukate. Jatorri izendapen bat gaztandako. Eta gero izendapenak ez daukienak. Eta hori, baina azteko izendapenarekin 375 gutxienez badauzkazuan. Frantziako herritan beti daukate denda bat bakarrik gaztandako. Beste zerbait ere salduko dute, baina gaztak eta saltzen zara eta holako. Ikusten irakusleioa, zenbat gazta eta danak denetik daukazula, ketuak, lehorrak, onduak, freskoak, krematxuak, ardiarena, behiarena, hauntzarena, nasketak, danetik eta kultura gehienetan gazta jaten da. Orduan, nik ez dakit, juten bazara Ego Ameriketara ero, Mexikon guk gazta gauza pila bati botatzen zioten. Han gauza pila bat ez zegoen, behi gaztak, ez da guk freskoagoak hemengoa baino, beste, baina egia toki guztietan, eta gero gaude, influencerrak, gustatzen zaiela dana gaztari botare, eta gero lan, ariako lan lusatzen ibiltzea, eta nola mosten dutenean barruak, ez sartu influencer eta ero danak. soka saltan, esateko da, sare sozialetan ero ikusten da, sare sozialetan patri, gazta oso ohikoa da, janarietan da, eta hori gustatzen da, zerbait prestatzea gazta daukana, mosketa egitea, eta hor gazta urtua, eta gero, espada ikusten, horan, estutu egiten da holan, akne holan grano bat izango asan moduen da, nola, hori osoikoa dela, onartu bat dugu. Aitortuko. Sare sozialetan ibiltzen naiz begiratzen errezetak, eta pila bat begitzen ditut, eta gustatzen zaizkit, ikuserreza dira, askar ikusten momentu batean, eta batzuk originala dira, egia da beste atzu esate itxuzula, honek ez daukez buru esanka. Baina, bueno, behitu, lehengunean bat egusi nuen, ez dizu pasatu, hori pasatu izut? Pizza paella. Pizza paella? Bai. Agartzen da bat, ez da nola esan, emakume bat. Hori Valentziara ezin da, Juan. Ez, da ez da genungo da, bera jantzita agertzen da, bueno, ematen du doala eskontza batera, ez gala bat, gabon ez da kotilloi batera doala. Dotore. Gaur prestatuko, eta gero dau komentatzen jokaldia, nik uste tipua dela, espainola, ez dakit, valentzianoa da, ingo du paella bat, eta oso ondo paella, pizzarekin da, tipo, epa. Ezean, pizza zatitxoa botatzen, edo tomatia gaza eta irugarra. Hartzen du lapiko batean, botatzen duan arroza holan, botaten dio olako tomate lata barra, ez da ize botaten dio, eta gero danan hasten du, salda botaten dio, otzean dana, haitu, gero pizza bat haue prestatuak jartzen dio gainean, plou! Osa, bildur barik. Ez, lotza barik. Bildurra ez, lotza ez dauka. Eta hau oin labean sartuko du. Eta polilla ikustea tipuak egiten dituen komentarioak, eta oin hau da, noski, sartu beldur gabe. Eta ero ateratzen dut, hanek uste, hau zoragarria da, eta benetan, egun baten, ekarringo dut errezeta hori, ez dakit, katxondio pixat izateko bakarrik. Osa, berez, komprometitzen zara, errezeta hori txoriena ekartzera? Eta zuek dastatzera. Ez dakit zer da nokerragoa, karo. Ez dakit talde lan hona dan hori. Bueno, zu dastatzen baduzu nik ere dastatuko dut. Kontua da, irakurtzen dugun, erortik aurkitzen dugun guztia, bueno, batzutan jakin imar dela nola harrapatu eta inaldan. Ikusten badut zaten dutela, oin hartu, eta zuaiz batera bota, eta egiten badu saltoa, ez dakit nola, 10 metrotatik, erortzen basa hanka batean, amortiguatu egiten du. Ostra, filtro pixka jarri bat, eta bueno, horrek egia esan itxura ez zeukan oso. Ze gainera, 4 pakete gaztana botatzen zio gero gainetik. Orduan ez da bingo txorienen. Ez. Bideoa ikusingo duzu, gero pasatuko izu bideo, benetan ikusgarria. Txorienen egingo duguna da, errezta honekin jarraitxu. Orduan, betegarri honetan jarri hotzat. Rikota, gero arrautza, rikota gazta bada, gaztan bera bebai agutzen bezu etxean, olan gazta freskoatxo bat. Hora jetxingot. Gero, zia zerbak, albaka eta perrexia zaukela ardo txuri ikutu bat, eta gero parmako gazta bota hotzat. Ontxe ingo, 3. gauza bat,
Tomatia prest, Vale. pasta prest. Ura Vale. bueno, berotzen doia, Hori gero egosteko pasta, ez? Dexente biodugu, bai. Eta ontsen bio, bexamela. Eta bexamelan, holan, puntu berezia, hauiko gero bexamela hotza dagoenean, hau da, bexamela ingo, tradizionala, hementxaukat gurina, hementxaukat irina, eta esnia. Baina gero, zutik kanpo, botako zau, arrautza gorringoa, eta gazta, parmesano gazta. Orduan gero hori ondo mugitxuko, eta joango da, holan, berezi. Bai, hori da. Vale, nik hau lehen azaldu dizudan apatre pizza zoragarri honena, zan gehien batu nintzen nahi nola, modan ero, urte batzuk badara maskize, guk uste du gaur egun gehiago entzuten dugu, baina ja hau bada lehen hauti datorren zerbait, benetako janariaren inguruan. Inglesez izango zen real food. Ja. Inglesez izan da, ematen dolan, serio dela ero, Baina hori modan jarri zan, ez? Euskal Herrian bebai edu zen, oindala, 5 urte edo jarri zadaolan oso modan. Baina hau berez datorren, 19. mendeti datorren zerbait da. Bai? Bai, horregon zan, Winston A. Price, izeneko mediku kanadiar bat. Winston A. Price arrasaten bebai bada, asko? Winston A. Price. Eza A. Price. Ez da, Price esan, ez. Duragon beba duz Price tarrak. Bueno, honek izuen ikerketa bat, eta hori zan, herrialde indigenetara eta holan. Eta ikusi zuen, hauek, betikoa, zeukaten inguruan jaten, askotan berdina jaten, gehienetan, baina beraien beharra nutrizional guztiak, oso ondo zeuzkatela, hortzetako eta inungo arazorik ez, eta gero izuen, alderantziz, juntzan, lehen mundura, kakotxen artean, eta zuen, ikerketa bat, eta han ikusi zuen, arazoak hortzetakoak, nutrizionalki kriston arazoak, eta hortik, ez? Eta hortik tiraka dator, betiko janaria jatea. Eta gaur egun, lehen gaiak. Hori da, eta ultraprozesaratuen kontuak gaur egun, gero eta gehiagora. Jonda, pentsa, 19. mendean, baina gaur egun, zenba gauza prestatu jaten diren, eta hortzetakoa nik, gure inguruan nik zorionez, nire seme alabak hortzak denak ondo euskate. Ez dakik, elikadurak ziur badaukala zekusi, gureak olan gozokiak eta ez dituzte. Hostilatan, genetika badauka zekusi, bai. Nik ezautza ditut lagun batzuk, asko zaintzen diela, eta ostras, agina dauzkela oso txartu, Eta beste batzuk alderantzez. Gure inguruan okerren dituzten aurrak hortzak, eta gaina, desbitalizatu, 7-8 urtekin agina, hau da, hil eta nervioa hil. 7-8 urtekin? Bai, hortzak oso gaizki. Eta kontua da, hauek, justo kasualidades, egia da gozokien... Kalean ikusten duan oizean, gurekin noten dira, gozokia jaten dituzte. Bai. Eta gero, etxean ez dakite elikadura nola izatenan, gurekin joan izan direnean hortik, gero kuadria guztia joan izan garenean, enuke esango izan, jateko modu egokiena izan denik beraiena. Baina, eta hor, genetikaren kontuak baita kontutan izan da, ziur zerekusia daukala, ez? Eta ikerketa hortan gaina, argazkiak atatzen ziren, ez? Alde bateko ero beste, eta ikustea besterik ez zegoen, gaina danak irrip hartzu, eta batzuk hortzak, ala ere horbe hartu altzituen hortzak ondo zeuskatenak lehen mundukoak, eta besteak... Ikerketa horrek... Ikerketa hori pixkat olan, ez dakit olan, esaten da, pintzakin hartzeko modukoa da, ze horre erreza da, segun zenbat pertsone egin dien, hartuko zituen argazkiak denenak ez da egita hartzen. Da, esati erren, arrasetako kuadria bat hartuko, da getxoko bat, eta hor konpara bingo ditut, hartu duzu ez? Bai, hori, eta... Batetik onenak eta beste batzuk... Ero, denak hartzen dituzu, alde batekoak eta beste aldanak, eta horrek denak erakutsi, ez bakarrik onenak. Zein hau duzu, onenak edo txarrenak. Baina, argi dagoena da, eta nik uste hori deno dakigula, osasuntxu eta deneteri jatea nahi ezkoa dela, etxean prestatutakoa bada, guk egindakoa bada asko sobeto, xamela egin da saltzen dute. Baina xamel bat egitea ez da kostatzen ezer. Hori da, hemen txe, aputxoa kostatzen da horan, eskuai mugimenduak ematea baina, ez da ez ere kostatzen. Berotan hemen, lurrunak eta arpediak jotean da. Igual itxoin gau, hau egin egon arte, bestela, zuentzako ez da interesgarri xan niri eskuak bueltak ikusten emotiak. Orduan, hau loditzen danean, ostuko, gero, arrautz gorringoa sartuko zau, eta gazta apurtxo bat, eta segitxuen etorriko gara, pasta lusatzen. Eta gero, egosten. Eta gero, betetzen. Eta gero, mosten. Hori ikusi nahi dut. Badauka gauzia eta badauka ulana. Beraz, ontsa gatoz.
Bueno, entxe, egin jau, zein jau. Honei bototzau, arrautza gorringoa, eta gazta. Vale. Eta gero pasta egin jau lusatu, egosi. Bai. Atara, mostu, apurtxo bat olan biribilkisa eta formia emoteko. Aproposa, mostu injako egu gure, hemendik. Baina, bueno. Gero, pie bat pixu eromango dauenez, ikusiko zue, ondo geratuko dela. Labia be martxan, Gero labian momentu behar dozau. Hori, labian bukatuko gratinatzen orduan. Hemen txebotako zaule lehengo. Honek ingo dau pegamentu bezala. Gure gore marra apurtuan. Eta hau jango da, hori, hemen gogoratu rikota eta zerizia zerbak, bota itxugula, albaka eta perrexila beba, jardosuri apurtxo batekin, parmesano gazta. Hemen txe, lehen berbain jogun, abarti gazta, Danimarkakoa, eta urdai espiko egosia. Mistoa? Sandwich mistoa? Imaginatu, betegarri desberdinak eta aukiko itxustela, hau da lasainak eta kaneloiak eta bezala, azkenian ba. Lehen esan dut, eskualdearen arabera eta inguruan zer dauen, eta guztuen arabera batez ere. Hori garrantzitsua da, beti izaten duguna. Guk batzuk, gauza batzuk proposatzen ditu, baina gero ez da zetan beti hori, bakoitzak etxean daukana eta gustatzen zaigara. Tantxe, kontua hondiz. Hau, berdin da apurtzia zain behitxu, zein godugu nontxe. Nontxe gube, zatixetan ingo, mostu. Bai. Hola, xe... Xerratan mostuta eta gero da bexamelakin... Ez dakit existitzen da, foskitosak. Hombre, mesedes, noski existitzen dira. Gaur egun, nik horrein ez dut. Bai, urtiak ez dut bat jaten. Gure garaian, zeuden banatuta mundua ez da izu zegoel daoela. Patata tortilla kipularekin ego kipula gara, ez? Beste bada poskitosak, ero pantera rosa. Nintzen poskitosarea, ni pantera rosa... Koloria bakarrik eziak gehi erakatzen. Gehi emat, eta ez, la rosa koloria gustatzen zait. Baina, jangarri batean zen egizu esatia, eta bestia txokolatia zan, pantera, orduan erresa zan, ez? Horren ni poskito salia beti izan ez. Eta horrekin daukat anekdota bat, zornotzan egin zan pintxo lehiaketa bat, aurrenekoa junitzen da ni epaimaikide moduan, irabazi zuen poskito batek. Baina, zan poskitoa, ikusten da poskitoa da zan, baina odolkiarekin da inda. Oso ona, gozo-gozoa gero kipulak karamela estatu zeukan barruan, enez goratzen zelan, baina zan forma berdin-berdina, eta horri epaimaikideak eman behar genion saria, eta bapatean, WhatsAppean zabaldu zen mezu bat, pintxo hori, ez da izen bat urte lehenago, Valladoliden izan txapelketa batean pintxoena irabazlea. Ostras, hau zan, kopia bat zan. Eta arauen artean bat zegoen bat originala izan behar zala. Bau etzan oso originala. Ose pena. Bai, ze bestela, gozua zegoen originala zan, polita, jende guztia ikustatu zitzaion pila, baina, esan gendu, gaina, erabakitak geneukan, berai eman behar genien saria, da hor gatu zan. Pasatzen da. Hementxe gure foskitoak, gaur gazta, zia zerbak, eta urdai espiko egosia. Gainetik, horregatxik oso politxak be espai ataratzen, bitxu gainetik. Estalitabaz. Tomatez bilduta, bai. Gero bexamela, eta gero gazta, berez? Ondo. Bale, hau garbitzen, pillo, lehen lurrun kontuak aipatu ez, hemen lurrun eta neon galda eta ez da kontuz ez. Bueno, beste katxet bat, eroi modan jarri omen da, nik enekien, nik ikusi izan lurrun makina garbitzekoa. Garbitzekoa? Zukaldea garbitzekoa. Hori ez dut ikusi? Hau, padre, hau. Pello, lehen nik lurruna ez autu, plantxan eiteko, eta hori kortinak eta errapandako eta erabiz izan da. Oinda gailu bat, zeinek, bueno, eta ondo irutzen zen gauza batea ereko. Honek egiten du alako gailu txiki bada, kable badauka, deposito txiki bat, 250 mililitro ur sartzen direnak, eta honek ero botatzen dizuna da lurruna presioarekin, eta hori garbitzeko sukaldea ondo ator iskinetara eta hola. Horrek, komun publikuak eta egoten dienak, susauto pasiuen zauzela horrek laukixak. Eta sartzozula botoi batera, eta bapatien dana garbitzen da igual. Lurruneekin edo olako zauzekin. Zare kura, presioan ura uste. Kusita komuna nola bukatzen duen dana busti-bustita harrapatzen bazaitxon barruan akabo. Bueno, kontua... Izango da. Bai, hau, gazta gainetik... Igual gazta gero botakotzat, hobeto. Ataratzen dagoenien ja zerbitzatzeko. Eta hau jongo da, posta minutu. Gainerre, ez? Gainerre, bai. Bitartean, esan, kontatu. Ez, kontua da, honek ondo datorra labea, ez? Oin labea erabiliko nortan, ez duzulako inungo produktorik ero erabili behar. Hau da, nik labea garbitzeko etxean, olako azido bat ero daukatolan garbigaiua nahiko potentea, hori botatzen diot aurrena, labea pizten dut, berua dagoela, hori botatzen diot, hor da, ateatzen diren lurrunak ez dira honak,
Orduan ez arnastu, baina gero egia da garbitzeko erresa dela. Bakailu honekin berak botatzen du presioa eta lurruna, ez? Eta temperatura altuan. Orduan garbitzeko ondo omen dago, baina beste katxarroa gehiago etxean... Ja, nagisa ematen dago. Bueno, bai. Baina ondo, ideia moduan gustatzen zait. Gero bakoitzak ikusi beharko du, bere etxeako balio duen eroz. Eta gero ikusi bikou, zelan geratu dan gure rotolo pasta. Buratu da ditzagun. Behatzak. Eizena, rotolo polita da. Bene. Zelan daula bia garbitzeko moduan? Vaporetoakin? Zelan zure hau zapaia? Erretzeko moduan? Ez, mesedez. Atala plater zapala, ez? Ia osten dan, gazta berrintze duten bitartean. Gorrixa, ebeitzan duen da? Baltza, bai. Zuixa eta gorrixa ondo juten da. Bai, ez? Ostra, hoi da, azkenean, nola da, beti risotto egiten duenean. Hau ez da gehiagin jateko, hau trinkoa da, hone beteko gaitu, orduan neurrian jateko. Bat ataratzeko. Bat, razioko nahikoa. Hementxe, botako notzen apurtxo bat olio pikantea, baina... Hor dago, eh? Ja, baina akoratzen az pikantea badukala tomateak. Bai, baita ere, tastatu dut. Bai. Orduan bakitzu zesapora guiko dagoen. Bai, hemen honek pikatzen du. Bai. Honek, igual apurtxo bat gutxiago. Hemen gure rotoloa. Izen polita. Bai. Rotabatorra moduen. Zur rotabatorra badu zer dan? Baukat. Rotabatorra? Ez dago. Nire 2 metro karratuko hortua eta lantzeko. Rotabatorrakin? Ez dut uste osartu. Igual txikixagoa da, baina ez da olako zeusa da, Nik uste baiet. Bai? Ez da? Bai, rotabatorra da. Erakutziko zu da argazki bat, bai. Eta bat dauzulako txikixako lan... Badauz. Betxo nik horizu dakin. Dana ikaste, gauz asko ikaste. Gu gure etxen agrieti izin ja beti. Ze agrian ikazan, agrieti esan. Bizi guztiko, gero ikasenean rotabatorra dela. Urdai espikoa gazta tomatea. Pasta, eta zia zerbait. Ze aldatxartu atara. Ez arrez. Osondo. Nik ordea, udareak, gazta urdina, ñokiak... A ber, norantza guazen. Ñokiak udare eta gazta urdin saltzarekin. Hemen, kombinazio berezi bat, berezia, zein berezia, azkenean gazta urdina indarra emango digu, baina gero udareak osatuko digute, estipiskat erabiliko dugu, eta ñokiak, txorienen hainbat aldiz egin ditugu, Patrik badaki berriro egin behar dituela ñokiak. Bai, nik etxekoak ingo ditu. Etxekoak, nik egin da ekarri ditu, ja. Hori, holan, ploplo irakiten daula, holan. Lurrunetan garbitzea juteko kamara, goiko kamara. Txixoka da beta. Ondo. Bueno, nola ingo duen? Erresa, hemen doa. Udarea laukitan moztu eta gurinarekin salteatu ingo ditugu. Jarraian, ardo txuria eta estia botako diegu, lurruntzen utzi eta birrindu ingo dugu. Ñokiak egosi eta saltza hortan botako ditugu. Gazta urdina gehitu eta hau urtzen denean intxaur batzuk bota eta zerbitzatu. Orduan, udare ja zuritu eta karritut, azkarra nahi baduzu, zure errezeta txiste batekin hasiko dugu. Ez dut madarikazioka hasi nahi, Patri? Makatzatek bestiai? Miau, miau, miau. Miau, miau, nola ingo dio. Da bestiak, ez izan madarikatua. Markatu. Ez que txiste hori beria zan. Guri... Gidoia gartzen da. Garrantzitsua da norberak, botatzen duenen txistea norbera barreitea oso garrantzitsua da. Bueno, hau alde batera utziz, frutak gozoa, mamitsua eta jateko erraza. Miau, ero... Miau, madaria. Eta gainera, sasoi desberdinetan aurkitu aldoguna, ez? Baukau udakoa, dala, punto azido batekin, negukuak, daukala azala geisha holan marroiz kaldera, udazkenekuak oso aromatikoa diela, udan ezik, udaria, ez, badauze... Nola udan ezik? Osa, udaberrian ezik gure naben, udaberrian ezik, udan, udazkene eta neguan daukaun fruta bada. Beraz, gustatzen dago guri, bai plater gozoetan, nik atzo gogoratu aztelen gozoetan, egin hauela udare kramblea, eta zigorre gaur, plater gazi baten erabiliko dau, ñokiak, egingo itxurako saltza oso berezi baten. Ni pastan egisa da, prau izan ditu dela, arrazaten, jatetxe italiar bat, da hola, gazta urdina eta
Eta udarea jatzei txustolan saltza baten, eta bikain geratzen da, pia gustatzen jat. Bestela udarea bebai, entxaladetan, olako eizako plateretan, konpotan, ardoeran, gozoak eta gaziak. Nik, gabonak ate joka duzkau, datorren hastian, gabona, Patri, gabona, Zita. Eta konpota ingot, eta nik konpotari, neguko konpotari, botatzen dizkiot, udareak eta, baita, maazpasak, aranpasak, pikupasak, datillak ez, gure txean datillak gero ezagutu ditu. Gu izan gara, betiko hemengo gure batxean lehen egoten zina, ez? Aranpasak eta lakoa, gore joiak eta baita musikaren musikanak, eta bestela, baina datillak, ez txean ez dugu izan oitureik sekula botatzeko konpotai, ez da eraitz, gero, erail izan ditugu, barratxoak eta olako energetiko egiteko ni bai, baina bestela ez gara holan. Datitzaleak. Nik aukitza ditut etxia, baina gisa da konpota eta ez dutzatela botaten. Gauzea, menu hau, luxuskua dala, gaure einoguna, rotoloa, gero niokiak pastakin eta egon zan garai bat, menu holan dotoriak eta zerbitzatzen zituztela trenetan. Gaur egun zukartzen duzu, ez dakit Bilbotik Madrilera tren bat, 4-5 ordukua, zanakotz hori, jatetxe bagoia, horre sandwichak ontzixetan eta etorten dienak, olako sukuak bebai ontzixetan etorten dienak, eta olako gauzak. Baina, basan garai bat, trenak, 19. eta mendian, zela gauza dotore bat, orduan. Zugartzen bat zinun tren bat, egoten ziren jatetxiak, dotoriak, eta zerbitzatuko zuen, isokinketua, eperrak saltzan, basaukien, menurik, goi mailako sukaldaritzakoa. Edo norrezin zala, horretan, suposatzen dut, lehenpe garai batean luxu pixkate puntu bat izango zutela bidaia horiek, ez? Hor dauz Flash Door, dau bestela Train Bleu, gero literaturan eta Agatha Christie Orient Expressa da, irakurri izan dugu pelikuletan eta ikusi izan ditugu, berez pia badauz. Ontxe, badau bat luxuskua dana, zakite, bakitzu Euskal Herreti pasatzen dana, Espainia iparraldea bebai igarotzen dagoena eta Santiagora heltzen dana. Donostetik hasi eta Santiagora doiana. Ez dakit, ez dut ezin da. Bertako trena Transkantabrikoa. Poltzikoa prestatu duzu. Pertsonako gelarik merkiena, 4.800. Zenba denbora irauten du? Zenba zer? 4.800 eta suita, oza, en plan, hori merkena. Merkena, luxuskoa, 9.800 pertsonako. Zenbat egun? Nik nahi xau donejako ebidea itea, baina. Zenbat egun, uste 8-9 egun diela. 4.800. 8-9 egun. Edo, luxusko gelatan nahi baduzu. 400 piku euro eguna? Merkeena. Merkeena. Jo, telebista izango du, ez? Pertsonako, Bai. Osa, espentsa bixun artean berreun, ez? Eta horrek, emongotzu, bertan, aukiko zula goi maiako sukaldaritza. Eta pasatu zu, Euskal Herriko, Janareixa, gero, Kantabriako, Asturiasekoa eta Galiziakoa. Hor da nago sartu da, ez? Hori da, gaur egun, badausolako trenak, menu dotoriak eta zerbitzatzen dituztenak, baina, hor da inoen bide, bai? Bai. Honek ematen du atzoko crumblea, gutxi gora bera, udareak, gurina, salteatu dugu, baina azukrea bota beharren, estia bota diogu. Oin, ardo txuria. Hartu, utziko pixkat lurruntzen, eta hau birrindu ingo dugu. Hau izango da saltzaren oinarria. Gero bai eramango duela, bainokiak hemen egosteko erabilitako ura. Orduan, lurrun guztia etorri zait, zuluetatik. Ardo dana. Gatza, animatzen hazitan dagoeneko. Eta inokia bakizue, irakiten hasiko da berriro, eta oinarrira bera joaten dira, gore igotzen direnean, hau da, flotatzen hasten direnean, egin da goten dira, 2 minutu. Gaur egun saltzen dituzte egindakoak, hauek egindakoa daude, eta saltzen dituzte egindakoak freskoan, hau da, olako jute mazete supermerkatu batetara ero olako pasta freskoa saltzen dutena, daukate atalea horre oskailuen atalean, ero bestela lehorrak ere saltzen dituzte. Aukeran, prezio bat bai, ni freskoak erosiko nituzke. Bai. Eta hor, prezio ezberdina daude, eta denetik. Edo bestela, txorien jarraitzu eta nik erakutziko zuet batzuk eitzen. Hori da. Etxien. Bai, denbora gutxi, ez, zeitu, datorren hastian ero, no zimu. Igual bi astetan, no? Bai, irakurren atzun lagunean, guk ibiltzen gara, recetak idazten duguz, eta gero bialtzen gara, juten gara bialtzen, eta irakurtzen. Zatzen zait irakurtzea, zer egin behar da, besteak. Bale,
udareak zeitu nik jendi, azkenean horre irakiten hasi behar duenez, hartuko du. Izango da, bueno, saltza gozoa. Pentsatain saltzak eramango zabuela gaztaburina bai? Bai. Gero, puntu gazixa emango zau. hemen urtuko da. Birrindu ez duten. Ze badakik gero hor desegin ingo dala. Orduan, bai. Gazi gozoa eta bizia izango da, saltza. Orduan, bueno, izango bien ikutua, Hau, hor utziko dut. Hau, itxei, eta badakizu beti beroa jartzen badune, hemen tapa istutu inbar da, Ondo heldu behar zaio tapari. Gailu honekin, ze beroan baldin badoa. Bueno, batzutan egiten du, BOOM! Bueno, egin izan digu, Horratik, esperientziatik esaten dizuet. Eta hau nahi izan ezkero, irabiatu aldu, pasagaiutik ero, iragazi, baina, ikusten duzue? Fina geratzen da. Oso fina. Osa, irestontzi batetik pasatzen bozue, ondiokan fina hua, baina, bueno, ez da mereze. Gorpuz pixat izaten edo. Hori da. Bueno, pasta jateko ez modu bat, Eta bai, beti berdin jarte ditugula, niokiak gisa gaur 17 dala, ez da 28. Argentinan hemen kontau izan dutzu dugu, baina Argentinan, hilabeteko 28. egunian, beti inokiak prestatzen direla, oitxura hori daukiera, ze azkenian, kontatzen zen teoria zala, hilabetea eltzen zabilera, hilabete bukaera, eta azkenean inokia da, patata egosila eta irina, ez? Lehen zauen, eta arrautza, lehen zauen, gauzarik merkienetarikua. Orduan, familixek eta, itxen zabela, 28 izan. Eta horrezkero, 28 izan, egun nazionala. Jokien eguna. Hilabetero, niokia egiteko. Normalian Italian eta, niokiak erabiltzen dira beti saltza batekin, tipikoena, niokiak sorrentina erara, dira tomatia, gazta eta albakakin. Horan, simpleak. Baina, ojo kuiau saltza honekin. Zeba? Igual, gaurkoa, uste nuen sorrentinarekin kontu zilkili berra. Nik menutzi dut hau. Sorrentinarekin uste nuen. Sorrentina aldera rotolo haino, tomatia gazta eta albaka hor. Gaurkoa originala. Ekusten duzu, gora etortzen direnak, egosita daude, eta gero ala ere hemen saltzan, irekin aldi bat emango diogu. Hemen txorien egin jogu, nik usteatik nagoela, horako inoki batzuk handixak betetak. Beteak, nik uste ez, eta inditugu batzuk erremolatxakin nik inituen batzuk beteak. Kalabazanak egin jogu, Inokiak aukera handia batzuk. Ematen daue. Eta batez ere dana merkiak. Hoi bai. Azkenan gogoratu, ore hau dala irina arrautza, irin pixka bat, patata oinarrian, patata egosia, arrautza eta gero irina. Eta ez dauka beste zer. Baina batzuk ez da bai da bitzen dago, badauz, pastan dira puristak, eta zaten da inokia ez dala pasta. Ez dala sartu beharko pastan. Claro, patata dauken ez tartian, ez dago pasta bezala kontsideratzen da hor dauz Italian, batzu ez da bai da bitzen dagoenak, holako gauzak. Bakizu, jendia denetako onbarda. Guretako bada pasta. Eta beraenik badauzkati Italiako liburuen bat, eta hor pasten atalean inokia daude. Eta ikusinan lehen gugurien zare sozialetan nola jaitzen zaren airfryerren. Zer? Airfryerren zer egin zutela? Niokiak. Eta niokiak holan zuzenian, egosita baino, holan zuzenian da kurruskariak agertzen ziren, saltza batekin, eta itxura ona zaukien. Bueno, gu pati lemonean egin itxuen, airfryerrean egin itxuen, honek. Nola da? Pasta. Ravioliak. Egia. Orduan, Antzerako. Bai, bueno, listo. Honek, utzi dezagun, 3-4 minutu hemen irakiten, zapore guztiak eta ondo ustartzen. Probatuko dugu gazta puntuan zen moduz da hon. Hau, beti, dastatu dana. Intxaur batzu botako izkigu hemen, eta gure inokiak presto ongo zien, piper beltza. Beldur gabe, noske? Platetxo sakon bat atarako dugu. Bai, itxo, 3 minutu. 3 minutes. Junatatzen eguzu. Jongonez atar. Junatatzen. Ata. Txatos. Bueno, puntua badaukau. Eta gaurko bi errezetak tripa betetzekoa dira. Ondo betetzekoak. Berez, ja, gehiago ez jarri mesez, Ez, vale. Hemen udareak erabilitugu, hemen doa gure eguneko frutarrazioa, baina gero hortaz gain, beste gauza pila bat. Hemen dozkazue gure niokiak udare eta roquefort saltzarekin.
deitzagako plater orekatua. Pero, era bat. Ia ba. Putzen biko, ez? Mesedez. Haitxu, mintxo gainera zatitxo bat hor lapurtu bat. Udariak eta potadio gazta pila bat, ja? Indarra auka. Irabazten dago udariak. Eta gainera intxaurrak emotatza hola nikutu kurruskari bat, gustota bat. Eta bixar segun daukau. Astazkena, errezeta tradizionalak. Hila da. Nik ez dakitzela izan da tarrenska batek. Ai, bueno, boixe, bihar txorienen. Nik txoriankak. Niko tarrenska. Bihar arte.